Beno, jarraituko dugu problemak ebazten. Orain ikusiko dugu bigarren motatako problema batek zelan ebazten den. Gogoratu, hemen gaina idatzita daukagu, ze batzua jarri behar ditugun problema batzuk ebazteko. Irakurri eta ondo ikusi zer egin behar den. Bueno, problema hau izango da. Lagunak tabernan sartu dira, ogitarteko batzuk jateko. Ogitarteko batek, sandwich batek baino euro bat gehiago balio du. 3 sandwich eta 2 ogitarteko jan dute, eta guztira 11 euro ordaindu dituzte. Zenbat balio du sandwich batek eta ogitarteko batek? Hau da, lagun batzuk sartu dira, ogitarteko batzuk jateko. Gero, prezioak esaten du, ogitarteko batek, sandwich batek, baina euro bat gehiago balio du. Hau da, ogitartekoa garestiagoa da, zenbat, euro bat garestiagoa. Zer jan dute? 3 sandwich eta 2 ogitarteko jan dute guztira, eta horretarako ordaindu dute 11 euro. Eta galdera da zenbat balio du sandwich batek bakarrik eta ogitarteko batek bakarrik. Beno, hasiko gara datua jartzen. Lehenengoa, ez ezaguna aukeratzea, eta normalean beti da galdetzen duena. Zenbat balio du sandwich batek? Sandwich batek balioena izango da isa. Eta gero problema zer esaten du. Ogitarteko batek sandwich batek baino euro bat gehiago balio du. Hau da, ogitartekoa zenbat balio du sandwichek balio duena baino euro bat gehiago. Orduan, isa gehi bat, sandwich bat, baino euro bat gehiago, isa gehi bat. Bueno, badaukagu sandwich batek zenbat balio duena eta ogitarteko batek zenbat balio duena. Orain, haiek zenbat sandwich eta zenbat ogitarteko jan dute. Bueno, lehenengo eta behin, 3 sandwichek jan dute. Orduan, 3 sandwich zenbat balio dute? Batek balio badu X, 3 balioko dute 3 isa. Gero, 2 ogitarteko jan dute. Ogitarteko batek izagi bat. 2 ogitarteak zenbat balio izango dute? 2 bider izagi bat. Izagi bat parentesen artean. Batek balio du izagi bat, 2 ogitarteko 2 bider isa gehi bat. Bueno, behin hau jakin da, lortu behar dugu orain ekuazioa. Ekuazioa lortzeko berriro enuntziatuan ikusi behar dugu zer jartzen du. 3 sandwich eta 2 ogitarteko 11 euro direla orduan. 3 sandwich, 3x, gehi, 2 ogitarteko gehi 2, bider x gehi bat, 2 ogitarteko dira, 2x gehi bat. Eta hoien batuketa berdin 11, 3 sandwich gehi 2 ogitarteko 11 euro balio dutela. Eta horrela lortzen dugu nahi dugun ekuazioa. Orain, ekuazio hau ebatxe egin behar dugu. Ikusten dugunez, hemen ez dago izendatzailerik, baina badago parentesi bat. Orduan, lehenengo pasu izango da parentesi hau kentzea, hau da. Kontu hau egitea, biderketa hau, 3x, 3x izango da, gehi 2 bider x, gehi 2x, eta gehi 2 bider plus bat, gehi 2 berdin 11. Urrengo pasua izango da, isa dituzten gaiak alde batera jartzea, eta isa ez dituztena beste aldera. Orduan, alde honetan gelditzen da 3 isa, gehi 2 isa, leku berdinean, orduan ez da aldatzen. Eta gero, berdin, 11 leku berdinean dagoenez, ez da aldatzen, eta 2 dago ezkerraldean, positiboa. Beste aldera pasatzen dugu kontrako sinuarekin, minus 2. Bueno, orain, ekuazio honetan, antzeko monomiak batzen ditugu. Hau da, aldiren kontuak egiten ditugu. 3 isa, gehi 2 isa, 3 gehi 2, 5 isa, berdin, 11 kenbi, bederatzi. Orain, isa bakandu behar dugunez, 5 isarekin biderketzen ari da. Eta gogoratu, biderketzen dagoena beste aldera pasatzerakoan, zatitzen pasatzen da. 5 dago biderketzen, beste aldera zatitzen. Isa berdin, bederatzi zati 5. Problema bat denez, erantzun hau, zatiketa hau, egiten du bederatzi zati 5, 1,80 euro. Bai? Orduan, erantzun posiblea izango da, sandwich batek 1,80 euro, eta ogitarteko batek 1,80 euro gehi bat, 2,80 euro. Orain falta zaigu egiaztapena egite. Hau da, egiaztapena. 3 sandwich balio dutena. 3 bider bateko prezioa, 1,80, 3 bider 1,80, 5,40 euro. 2 ogitarteko balio dutena. 2 bider batek balio duena, 2,80, 2 bider 2,80, berdin 5,70. Batzen dugu hau, eta ikusten dugu 11 euro balio dutela, hau da, ekuazioak egiten duena. Ondo, orduan, emaitza ondo egin dugu. Agur.